Kaixo, hemen gaituzue, Zierbenan 11 lagunekin euskaraz elkarrizketa saio honetan. Gaurkoa lehenengo saioa izango da, eta udan zehar eta euskaraldia llegatu arte, 11 lagunekin euskaraz egingo dugu. 11 lagunekin elkarrizketak egingo ditugu, Zierbenako 11 lagunekin edota Zierbenarekin harremana duten 11 lagunekin. Gaurkoan gurekin Mikel Iraurgi dugu. Mikel Galipa klubeko piliotaria edo pala jokalaria da. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon, Jan. Zer moduz? Ongi. Danak ondo. Danak ondo, bai. Pozten naiz hemen izateaz. Eta besterik gabe, hasi egingo gara. Mikel Abadiñokoa da, bere bigarren edo hirugarren urtea da Galipan jokatzen duena. Eta lehenengo galdera derrigorrezkoa da, Mikel. Zergatik etorri zinena, zer egiten du Abadiñoko batek hemen? Bueno, azkenien nahi naban jokatu frontenisen kompetizioan jarraitzu nahi naban, da Durangalde inguruan bukatzen zebilen zeuzen aukerak, eta lagun batzuk ona etorri ziren, Roberrek komentau zuten lagun batzuri, nahi zebela frontenis sekzio bat zabaldu, eta Arkaitz Martinezen bitartez deitzu zoztan, da pres nintzen hona etortzeko, da zeintzuk etorriko zian, jente jatorrak da ondo konpontzen ezen jentia zen, da lagunak batez be, da ez naban askori behar izan baiezko moteko. Oso ondo. Jauz egin dugu, gaur egunera, pandemia bat izan dugu, COVID-19, baina entrenamendutara itzuli zaret, ezta? Bai, duela 2 aste hasi gara barriz entrenatzen, ja zabaldu dabe kirolde egize, frontoi, eta desiatzen danok frontoiko jente guztize, bueltatzeko desiatzen ginen, da posik. Zer nolako sentsazioak? Lehenengotan raro, ze igarten zara, ez da gitz. Dana golpez geratu zanez, ezin dainez ebez, etxian geratu, eta berriro bueltatzen denean kriston goguakin, kriston ilusioakin, baina joku barik, ez dakit, arraro izan zen. Pozik bai, baina joko maila guztiz galduta ez, baina ez dakit izan zen. Ez hauz, azkenen goguna etorri zinean oso ondo zauz, eta ondino barrio martxan hartzen. Etxean entrenatzerik izan zenuten? Nik ez. Nik konfinamentua zabaldu arte, nire etxean eronkon aukeraik kirolik itxeko, eta egon, zabaldu zebenean, jalaga zebenean kale hortetzen, bintzat korrikain, erritxik urten barik, korrikan mendira, eta zerbait sasoiko mantentzeko, eta pixkat burua despejatzeko, azkenean pixkat, ez dakit, arrarua, ulertezine, ez dakit zelan definidu ze pasau den, zer ari dan pasatzen ondin. Bueno, orain, behintzat aukera duzu entrenatzeko, da txapelketak eta zein puntutan daude? Jarraituko dute, bertan behera geratu dira, zer? Ez deket ideripez, egiz esan ideripez deko. Badakit txapelketa batzuk etortzeko zirenak, bertan behera geratu dizela, eta ja datorren urtera arte ez dizela ingo. Eta guri errapauz oskun txapelketa baten erdixan, eta nik behintzat ez dakit ez ebez. Bizkaiko federatzokuntzako txapelketa bat zan, eta geratu zen airean. Euskal Federakuntzakoak, Euskal Herriko txapelketak bukatu ziren justu aurreko asteburuan, martxoak 8an, da arek justo salbatu ziren. Eta dakiguna da Espainiako txapelketak adibidez atzeratu egin direzela. Aurkeztu dabez beste egutegi batzuk, abuztu bukaeratik aurrera. Eta ikusiko rinalko direzan noez, atzo irakurri nagan periodikoan, Leridan segertatu den, eta ikusiko dugu usteak uste direzan, o usteak egitasmo bihurtzen direzan. Eta, suposatzen duzuek, konpetitzeko gogori izango duzuela, ezta? Bai. Pelotarisek nahi dabena da zuriz jantzi da kantxara urten,
da jokatu, azkenien entrenatzen posi zabiz, baina ez duzu ikusten zure burue ni behintzat, astero etxean ahalegin bat itzen, bai nire partez, bai nire emaztean partez. Umiak azkenean ordu bastantetan urtean kontau eskero ordu askotan aitzaz dago ikusten. Eta bueno, ahalegin bastante esanguratsu da. Baina, gero kompetizioak hori dana partio jokatu eta ondo itzen dasunean da postasun horrek, konpentsa hori itzen dutzu, partio garrantzitsu bat eratorri eta ekarti emazti eta umiek ikustera eta gero egun pasakatzen zara mendik ingurutik eta horrepe konpentsa hori itzen dugu. Ez da bakarrik... Asteburuko plana, egiten duzu edo? Egun oso plana askotan, hemen jokatzen bozu adibidez hemen Zierbenan, gero hondartzara bajatu, Baskaldu hondartzan, eguna pasa hor. Eta portuan erraba batzuk edo... Baitxa, portura hondartzara, azken umiekin errezo da, hondartzara 10-etik 10 esango dut. Umiekaz 10-etik 10 esango dut. Eta salea zara, partida salea, eta seguru milaka partida jokatu dituzula zure bizitzan zehar. Zierbenako lagunek ez zaituzte ezagutzen. Noiz hasi zinen frontoietan, nola hasi zinen paletan? Frontoian 6 urtekin umetan. Abadinon frontoia dago eskolen onduan, eta hantxe jentia jokatzen zaban pelotan, da neupen nahi nagan jokatu, da 6 urtekin ja frontoian sartu nintzen, da isa gaur egun arte urten barik. Urte batzutan bai ekin dut pixkat laga eta gutxiago ibili naiz, baina esaleke bizi guztizia frontoian ibili nazela. Lehenengo eskuz, gero paleta gomaz pixkat ibiltzen nintzen, baina lagun arte moduan gehiago, frontenizian konpetidu indot urte askotan. Eta oin azkenengo bi denboraldizak partekatu indot fronteniza eta paleta larrua. Da, oin ja indago berba klubakin adostugu, oso modalitate ezberdina dizela eta bai paleta larruz eta bai palamotxez ingo dugula ahalegina jokatzeko fundamento pixkatekin, eta fronteniza nire partetik alde batera geratuko da. Pilotari batek nahiago du batean edo zentratu? Bai, palan azkenen luzeria, erramintzen luzeria desberdina eta enpalia ez da autoki bardinean, da nahi barik aldatu itzen dozu, hormara dokozun distantzia ez da bardina, eta pelotaren botia ez da bardina, eta tartzie boti eta kosta itzen da. Baina zu, ibi izan zara zure bizitzan zehar erregistro desberdinetan, ez da? Paletan, frontenizean ere, eta ibilbide oparo izan duzu gainera, ez da? Ikusi izan dugu, ni behintzat arakatzen ibilinaz eta txapelen bat edo beste irabazi duzula. Baten bat badu, baina, oparue, kirolari moduen oparue sekulo ez da neko oparue. Nahi duz irabazi jokatzen duzun guztize. Hori argi dago, hori kirolari guztizek urtetzen denien kompetizioara alegin jo irabazten, errespetau aurkarizei hori beti, ezin dain edo zer gauzak ez da balio irabazteko, baina alegin beti irabazteko hori dudari parik. Da irabazten posik, eta espada irabazten, Bueno, Mikel, eta balda bereziki ondo gogoratzen duzun, ondo ez, bereziki ona izan den momentu bat zuretzat? Bat esati ez da erreza. Azkenin momentu onak asko dauz. Txapel bat jazten duzu momentu horretan dakozun postasuna itzela da. Baina, azkenean umetan lehenengo irabazi naban txapelketi hori sekulo ez dut abadinen bertan izan zen. Hori da, 8 urtekin irabazten duzu kopa bat, irabazten duzu txapelketa nahiz eta txikixe izan, hori da, zuretzat momentu horretan da munduan dagoen gozorik ondixen. Orduan, hori ezilik ahaztu. Da gero, ilusioa handia indozta, jokatuten modalitate bakoitzen irabazioten lehenengo txapelak adibidez. Lehen aipatu dugu, duela 2-3 urte, ailegatu zinela Galipara, eta arrazoia ere azaldu duzu.
Nolakoa da Galipa kluba? Bueno, nik ezautu duten ikusitza klub nahiko handixa da, pelotari bastante gauz. Baina, ez dakit, klub hanbeste jente egoteko bastante erraza emoten da, bastante erraza ikusten dut antolatzie, egisa Roberrek eta zuzendaritzak bain dabela, lan handizitzen dabela, ordu asko egoten die kluban funtzionamentua zaintzen, da pelotari xepe asko ipintzen dabe dugu gure partetik. Nik bastante harreman ona dako gudan artien, ez da holan, hainbeste jenten artean, beti dago jente batzukin, pertsona batzukin gixo egote zara, beste batzukin gutxi hau, harreman gixo dago batzukin beste batzukin baina ez da arazorik, ez eta ni bintzat, ez dut ezautu arazorik hemen 2 urte inbiota zoin. Ondo, familia handi bat esatea pixkat topikoa da, baina, bueno, bastante... Egia da, ez da? Egixe, ero, bueno, holan sentitzen dugu, azkenean... Epatu duzu Robert, bai. Zer da Robert klubarentzat eta pilotarientzat? Klubantzat, uste pertsona oso garrantzitsua dela, kirol zuzendarixe da, momentu honetan Robert, baina kirol zuzendarixe gain da klubeko arduradun nagusia bera esan leike. Berak itzen dugu isa dana, badago jentia berakin bebai zuzendaritza batzordean, baina lan asko itzen dugu eta pertsona moduen paregabea. Pertsona moduen Robert Arizaga ezio deskribatu, ez nauko tokoko hitzik deskribatzeko da, beti dago laguntzeko prest, eskatzen dutzagun edo zer gauza eitzen dago, behintzat bere esku badau eitzen dago, ez badau alegintzen da bai eitzen, ez bada bere bitxartez, baten bitxartez, baina alegin eitzen dago beti, eta dana eskerroneko hitzik besterik ezin da esan olako pertsona bati buruz. Kluba alde batera utzita, herria izango dugu izpide orain. Nolakoa da Zierbena Abadiñoko baten begitan? Kanpotik behitxuta nahiko antzerako dela esan lehike Abadiñokin. Dago banatute nukleo desberdinetan, eta oso bereizizek izango hasi moduen bata bestetik, independentek izango hasi moduen bata bestaren gandik. Dana die Zierbenako parte, baina portukuek ez dira ondartzakoek ez dira portukuek, eta Abadiñok hori beti izen da holan. Oso batekuek ez dira ondoko osokuek. Abadiñarra bai danak, baina bakoitza bere osokuek. Da orduen, ez dakit kuriosu da, baina ez dakit herri txikixa darrako edo, baina nahiko... Antzekoak. Bai, hasi nintzenean etortzen da ezagutzen harriza, eta, bueno, Abadiñok nahi desberdin ez da hau. Eta bada Zierbenan holan bereziki gustuko duzun txokorik? Bueno, niri itxasu asko gustatzea da. Kostaldi eta uren zaratie asko gustatzea da. Da normalien ondartzara, barrukaldeko jentia normalien ondartzara juten asko. Baina, bueno, ez da gitz, dugu eduket, mendipuntara, Polikirolde gizien parien, mendipuntara bate izak eta gerra denporako gauza dozen tokire egotzeko, ondin osati guan. Herria alde batera eta bueltan gatoz frontoira. Pales aritu gara, fronten izaz, ez gara eskupilotaz aritu. Bueno, aipatu duzu txikitan ibili zinela. Arraroa da hau. Zergatik ez dugu hainbestetan palei buruz hitz egiten da beti eskupilotaren presentzia izaten da handiena Euskal Herrian, edabideetan, zen izan daiteke arrazoia? Suposatzeot, jentearen interesa, publikoaren interesa eskupilotara egongo dela enfoko eta gehixen bat. Azkenean, telebistan azaltzen dana eta edabideetan azaltzen dana, 189 kirol profesionala izaten da. Kirol profesionala, nire ikuspuntutik kiroletik pixkat urruntzen ari da gaur egunean.
da beste norabide batzuk da bidartzen. Eta palan da zestaz eta ez dira betetzen frontoiak, ez dauka publiko aldetik antzadan ez demanda askorik, eta edabide ez daukan ez demanda askorik, jaramo gutxiago egiten dutze. Eta eskupilota momentuz mantentzen da hor goixan. Errubera bat izan daiteke hori, ezta? Bai. Ez dira frontoiak betetzen eta edabideak ez doaz, eta edabideak ez doazenez... Gentiak ez dugu horren beste jarraitzen, eta eskupilota ez dakit. Emoten dara tradizio handieneko modalitatea, eta ez dauket arrazoi garbi bat segaitzi da, baina errealitatea hoixela. Pilota, eskupilota, pala, badira herri batzuk, badirudienak, badutela palarekiko nolabaiteko kultura hori, eta beste herri batzuk eskupilotarekikoa. Zierbena, esango genuke, pala herria dela. Hau zuen artean nabaritzen da, edo inoiz hausnartu duzue horren inguruan? Eta zergatik izan daiteken hori? Zergaitize, irarik zergaitize zait horrena, baina egisa Durangaldea, otartu mazaia Uribe Kosta gantzata behar pixkat, eskupilota Galdakaotik Bizkaiko ekialdean eskupilota bakar egitzen dela klub baian, eta Bilborantza horbiltzen da mendebalderantza, bai dau erramintxarako palarako zaletasun gehiago, historikoki gehiago dugu da. Beti Sestaon, Sopelan, Mungian, Armintza kostaldean da palaz da asko ibiltzen izan tokiz adiaz, baina ekialdean Durangalde inguruan da eskuz bakar egitzen da, ofizialki eskuz bakar konpetitzen da, eta zergaitiza, ez dakitan hausnartu beharreko gauza bat, baina Holanda, eta ez dut galdetu nire burua inoiz bez segaitxik izan lehiken da. Holanda, eta nahi bozu palaz jokatu, etorri zerbenera. Bai, kotxez mobidu behar zara, eta ez da besterik. Eta zein tokitan dago Galipa, kluben arteko alderaketa horretan edo maila honean dago? Bai, nik uste nahiko ondo baloratuta dagoela klub mailan, eskua eta zesta konta izan ezik, beste modalitatea denetara jokatzen ontsa bertan, jentia dabil animatzen bai trinketean jokatzera Galipan izenien, eta paleta gomaz, paleta neska beba dauz, paleta larruz behi hasi gara, fronten izan beba dabil sekzio handi bat, pala motxean hasteko asmoa dakau, eta hori azkenean klubak itzen daben alegina ondisa da, ze hori dana gestionatzea ez da erresa bada modalitate bat obitzen jokatu, komodoa bada, baina Robert eta zuzendaritza da bizitzen lan handi bat horren inguruan, eta nahi daude Galipa izatea klub global bat izatea danetara jokatu, azkenean Euskal pilotako klub bat izatea, eta modalitate gehienetan ibili, aberasgarria delako klub bat entzako. Euskal pilota aipatu duzu, entzuten da euskara frontoian, egiten duzue euskara zuen artean? Entzuten da, ibiltzen gara. Nik bastante pertsonekin nahiko itxura dauket frontoian euskara zitxeitzeko nire bikoteekin. Eskatzeko orduan pelotea, laga eta gero, baina bai, entzuten da, igarritzen da pixkat, nire adineko jentiakin, batez behamen eskerraldean jokatzen duzunean, jentiak gutxero ikesia dela igual eskolan euskaraz, eta erdaraz erreza dutzen dauela, oitxura gehiago daukela erdaraz berbaitzeko. Baina hemen Galipan bertan, jentea gaztiari euskaraz inizkero, euskaraz erantzuten dago jentiak. Niri bintzat euskaraz erantzuten dozte, eta nahi otena da, jente horrekin oitxuria hartu,
euskaraz hitz egiteko da bai. Ze, azkenien, bale, erderaz soltura gehiago dauke, baina badakit euskaraz dakizela. Da orduan, ni euskaldunenaz da euskaraz eitxe mod, inongo kalterik ez dago. Eta aurkari batek baspaldi badaki zer nabian zaten ere bikotek ideei, guretzako mesede gehiago. Hori ere kompetizioan barren dago. Inoiz egin duzu? Bai, batez Euskal Herri kanpora joan gazenean, beti. Euskal Herri kanpora jokatu egunean, beti euskeraz, baina gane albada bizkaiaraz bai, batzueraz. Eta itxia? Bai, eta espada ulertzen, ez gabiz inori bez errespeto falta bat etxen, gu gure hizkuntzan gabiz. Horixe. Eta ez dugu nahi gure aurkarixak jakitxerik zertaz gabizen. Joko estrategiak izan lehik. Hori ere taktika bat da, ezta? Bai. Da zertan lagundu aldio Galipak eta pilota klubek zertan lagundu aldiote, edo nola lagundu aldiote euskarari? Nola uste duzu? Zaila da, ze klub aldetik ekintzak itxia euskara bultzatzeko, horako euskaraldiako ekimenak edo korrika baten parte hartuta, ikustarazten duzu zure burue, erakusten duzu zure burue, ahalegin bat egiten zabizela, baina hori nahiko mugatuta geratzen da, edabideak ez debelako argitaratzen hori herritar guztientzako, hori geratzen da gutxi batzuen artean, ezta? Gutxi batzuen artean, hori barrio bultako gara kirol profesionalera. Kirol profesionalak bai inaldau nire ustez lan handixa euskaran alde. Ze adibidez pelotarixak, futbolarixak, saskibaleko jokalarixak telebistan agertzen die, egunkarizetan, telebistan, irratixan agertzen die, eta haurei euskaraz eitxie, eta haurek euskaraz erantzutie umiendako eredu bat da. Ze eurek berez, eurek umiendako eredua diez. Gizartean dako ez, baina umiek bai nahi dabe futbolari profesionala izatera heldu, pelotari profesionala izatera heldu, txirrindulari profesionala izatera heltzea nahi dabe. Euren helburuak imitatzea da telebistan ikusten duzuna, eta horre gauzak umieri guztua betxen jake. Orduan, ikustia euskal kirolarizek euskara ezitzen dabela edabideetan, bai da, nire ustez, hori da laguntza itzela, ezta? Ileiken laguntzarik handixena. Ados, Mikel. Bueno, hau izan da dena, eskerrik asko. Zeuei, deitza gaitxik. Eta zuei esatea, hauxe izan dela gure lehenengo elkarrizketa, baina datozen datetan izango dituzula elkarrizketa gehiago. Eta horretaz gain esatea, Galipok klika kulturari lehiaketarekin hasi egingo garela eta izena emateko aukera duzuela, beraz animatu eta parte hartu. Agur! Eskerrik asko!